Beste ark esango luken bezala, uda da, udan gaude! Gabon eta ongi etorri mundu guztiari izan modu zarete, ondo? Gaur egiten duen giroarekin, gaur daukagun eguraldiarekin esan dugu, guazen buelta bat ematera barraketara adibidez. Bai. Joan gara? Gara barraketan gaur. Hemen zarautzen bertan gainera. Ze jarritu ze barrakak gaur guretzat, espreski. Da ondo? Bai, nin pizka mariatan hau. Sei bider montanaz binkingun, horre, katxo. Beste balantza gora, balantza bera, atzera eta aurrera, ja, gehitxo. Baina bitu, lagun berriz jatopa dut. Eta gero jateko pixkatere hartu dugu, eta... Bai, oso ondo nabile, Julen. Mira, hirugarren azukra kotoia edo ezagipotia daramadan, eta ja... Hola, erdikurdi, nahi aldezu pixkat. Hirugarren azukre kotoi potea. Azukre kotoi pote hiru. Jode, Maritorena. Bai. Plaxa ere ez dagondo. Ez, baina nik dagotelako gazi gerra dut abetorre. Zuia etxetik etorri zara, ja. Baina gales ez da. Ez da etorri, gaur ez da etorri. Where is she? Where is she? Gales gaur ez da etorri. ¡Qué sorpresa berezia! Ez zenuen espero. Hori ez dugu iristen ikusi. Plot twist. Ez diri, okurritu zaizkio da. Eta xafeka, heldu hartzari, txiki, hartzari gainan da. Kutsi. Txiki baina pisutsua da, Beti ere. Pisatu itegu. Kutsi. Zure barraka zalea zara pixkat. Oso barraka. Hau ze, tiropitxoian edo ze? Eskalestrik, igual. Beti jatan pizka barrakeria. Ez abestu nahi dugu, Abestu egin nahi dugu. Entzun nahi dugu, abestu egin nahi dugu. Hau topatu ez. Hartu dut, tokatu zait. Don volando ojitos y que me han tocado un osito. Egi? Txotxo ez, orain gidoian jartzen du. Mirenek ja, barrura sartu arte, hitz egin behar duela, demora guztian horrela. Hola. Esti, cariño mío. Idatzi dionak ez dakit gaizko. Ez dakit. A ber, kolaboratzaileak edo. Venga. Gaur hemen ditugu kolaboratzaile honenak. Hanka luzea. Ana Goitia, Oiana Maritorena eta Iker Plazaola. Akota. Hori guztia, vale. Eta ja bukatuko da beso laitzeitekin. Bire, ja. Egingo dugu gora bihotzak saioaren historia labur bezain intensoko desfilerik, osea, motzena. Venga. Hartuko dugu eta sartuko gara, zeia hemen freskatzen hasi duta, kontzoriarekin eta. Bera, Plaxa, Goitia, Marito, Barrura. Gu barru guztia Txiki, goia. nuganez. Ai, txiki, ez da txikia. Begira, gaur, kantatu ez dakit egingo dugun, igual lobez, baina gaurkoak badauka zer ikusia kantatzearekin. Ez que gaur nik ez da kantatuko. Gaur kantatuko... Bakienak. Berak. Abeslari da dator. Bai. Adiskide eta lagun leiala guretzat. Bere izena da Maren, eta bere izen artistikoa ere da Maren! Bueno, nik ez etan kantatzen baina zuke... Ez hori ere egia da. Total, kontua... Ensaiatu bezala, no, bales? Izakit jaztu itzai. Letra da, gora bihotza gora, bale? Hori da letra. Gaur, Marenekin abestuko dugu... Gora bihotza gora, gora eta gora beti, eta gora lapurdi. Ezin, ondo miren? Osan da! Miren da. Eroso zaude, nahi duzu krispeta batzuk ere? Ai, eskerrik asko. Nahi duzu lagun bat. Kaixo! Miren. Marito! Ai, ze bota berdia zu. Ez da ondo, no. Gaur hori jai duta. Falta duzu ez Gaur ez da guzkirikatea. Honeia Hori trago bat egiteko hori. butik bat emuten dagoenek, Ura bai. Betorreko. Eskerrik asko. Utsi dago edalontzea. Bueno, Ez da kau. teko izuz, karri. Bien bitartean, gaur barrakak gora eta barrakak bera ere hariko garenez. Bai. Iker Matxin Salto Plaza, hola? Hori gero dator. Ana Vikingo Goitia. Wow! Eta... Nola? Mario. Ez. Oiana Talka Autorena Maritorena. Wow! Kontu, gure gidoietan, idatzi digute Talka Auto. Kumetan autotxoke esaten genien, baina esan behar dugu Talka Auto. Talka Auto. Ez mia da, dana seguido, talkauto. Talka Autorena Maritorena. Talkautorena. Zuek ondo zaudete? Primera. Importantena hori, ya está. Kaixo! Opa, miren. Hola, miren.
Bueno, gu oso ondo gaude. Ze zauz, Erasmus, ala? Erasmusen hemen Zein begian. ganora pixkatekin, no? Bueno, ba, hemen gaude, gu oso ondo gaude, tapatuta gaudelako, eta kriston eguraldi txarra bakito guztiez delatera gaur. Baina, baldakizu zein dauden, euritan dantzan. Nere amazo oikian nere herri onduan, eta Karmele Gizasola eta Ander Elorduik kontuz, Elgoibarren. Kaixo Nerea, zer modu zabiltza? Gabon, ze moduz, bai, oikiara etorri gara Zumaiako auzo batera, gaur amaitzen delako bertako festak eta igertzen da, orain lasai asko dagolako jendea faltzen, 5 egun luzetan parranda bota dutelako, eta esan digute zure aita bertako, adela, miren, eta zu lagunen eritzekin aurkitu gara. Eta esan diot, zatoz miren zerbait esatera, eta esan zure beldur dela, auzoa zergatik. Oso duen erit, zuk bai jakinen erit. Berarekin nintzain barko duzu, berarekin nintzain barko duzu, ez dakit. Beitu egia, nere aita horretan izala, baina... Bueno, gero kontatuko. Lasa, izaki. Ez besterik gabe, bueno, gaur amaitu dela bertako festak, tamale seguraldik txarra euki dutela 5 egunetan zehar, eta egia da orain zaparradarekin, bueno, frontoira etorri barri izan dugula, jendea faltzen dago bitartean, eta berrentan ibili gara, arratsaldean, eta gainera, bazkari egon da hemen frontoian, bazkaltzeren bat digute, behitzat, gu gustora asko ibili gara, eta orain ditugu bokatak gure zain, beraz, xeriko gara oikiakoekin, haien frontoian, bazkaldu dugu haiekin, eta gaur afalduko dugu bokadilloa baita ere, haiekin, gero gatuz gehiagorekin, eta miren, kontatuko diguzu, zegertatzen zaizunen eritzekin. Hala, gero arte. Aio, Nerea! Aio! Eritzekin ondo? Nerea! Beira, Julen, pasai azu hormobila dakat. Eneritzek ez du nahi nerekin itzain bildur dalako. Bauain benetako bildurra ikutu zuen. Kontuz! Beira, gaur eukitza duten, zean... Osea, geratuko gara denok zure... Bale. Bai. Zuzu, bideo dei bat edo? Ez. Gaur izate dute mozorro festa, olako zerbait. Ostra, eta erakutsi... kantida gaztetan jartzezian bezala. Eneritz! Eneritz! Oikiako Eneritz! Ikusi zaitu berriz. Ernixi! Oso guapaz. Oso ondo, mimetiko gara bateko. Beira, gure beitu hart hauek. Hauek jantzi mertzian. Hau beste tolk bateako da, Lehenoko garaiko... Beira, mexe. Zer da hori? Bai, neko bada. Hori gordeak zitun, Gordeak zitun eta gaur hola jantzia. Eske hartoiek zuk etxetik botarra dituzu, baina ezin duzu, ezin dira, atera. Bueno, baina gaur egun... Beraz, Mire, zu gaur ekarri dozu zen zapatxilak hartzeko. Hartzeko dira? Bueno... Oso drag queen zatean eba duzu, altura eta... Familia, arrotu gabe. Denbora dukagu arrotzeko, no, Gales? Elgoibarren euritan zure zei daude? Euritan dantza. Esan nahi detena da, benetan eneritz asko matietela, baina nola esan du nere bildur dala zuzenian, toma. Vale, orain, Elgoibarren zai dira, gure zai dira. Zakit, euritan edo ez, baina bai, gaur ez dakironik. Kontua da, Ander Elorduirekin batera gaur. Karmele Gizasola aritiko dela, orain txekusiko duguera. Izan duela minutu batzuk, txapelketa bat, ez du irabazi, txapelketa izan da taldeka, eta nik uste dut beste taldekoak direla oso indartsuak denak, eta igual Karmeleren beraren taldekoak, ez zirela horrenak. Ez dakizte pasain. Bala, Julen! Hori da, gaur taldekako jardunaldi bat eukiogu edo ibarren, txapelketa modure, Giputxek izen dien nagusi, Gipuzko hartaldie, dana emondabe, danak emondugu gurie, baina, haurek izen dien nagusi, haurek etxeratu die txapelakin, eta zorionak emotie tokatzen da, ezta? Gure Karmele ikusi dugu, potente harria jasotzen, ikusi bazen duen. Ui. Alan dabe, polito egon da txapelketa, ikusiko aukera aukin dugu. Alan dabe, etorri gara, harria jasotzera, euriena hemen, 6 egundaraz hemen Elgoibarren jaietan. Euki da bez, klima danak. Berue, freskotu dau, eurixe, dana, Ander. Ander gaur gaztegune, danak naranjas jantziten. Hori da. Eta gu gaurko ezin zu dugu, Ander? Gaur dugu laukote politbe, Jone, Mane, Siker, eta gehi. Wow! Hemen danak gaztegune ospatuten, ez dakit, darozue begiek pinteta hemen behan ze paseratzu. Bueno, da, hau edakate jarrita bertan krema berezi bat guztietaz babesteko. Eta azkenan izan da, gaur izan dugun tematika bat, Bazkai irako dela piztinan edo ondartzan amako zen gauzak. Batzuk etorri da baino jantzekin, beste batzuk flota odea, txurro batzuk, arrantzako kainak eta bar. Eta horren, hauek horrek etorri dira.
ez dakit gaurkoa ondartza eguna zan aproposena, alan dabe, ondartza giroan, guazen harrie jasotzera, hartu lekue, nik txiribitue, konometroa, Carmele, zu indarrak eko zuzon dino. Bai, ipintzeko moduen. Bale, 2 minutuen bilegoaz, mugian berroi jaso aldi, ikus ezagun gau. 3, Venga, horrela, ekin! Hau barrezka botella, elgoi barren erronka. Hortxe! Venga, lehen jaso aldi. Biloko harri bola. Bigarrena! Albóndiga gigantea da hori. Osondo? Vale. Hirugarrena! Bai. Hau bai jone! Kondo, ui! Ondo jone! Hau bai! Zorraldakin kondo zibili bihar. Ziko gehieta mar segunduek jagin dute. 6 eta 30 segundu. Gaur bete du harria Carmelek aizez. Venga, oso sortzi. Joder, erraz, nahi gabe, Zub gora! Venga, gogoratu marka. Orain marka berria daukagula. Berrogei altxaldi. Berrogei inglés ez da. Berrogei altxaldi sekulak. Amaika. Mongiako atxuria. Amaika, ederto, apai. Amabi eta minutu Venga, bat. lehena biziko minutua listo. Aize gauzat, oso gaztetxua dia baino, zer beso? Amairu. Beso pelota. Mira. Bai. Inoa zazor. Hau igual fitxa berda berrik. Opa, jone, Hortxe! Oso nahi izan nahi. Venga, azken txapa, honek altxatzen du harria. Konduz atzen izkagota. Mazazpi. Bai, eske Ramike huts bat da honetan. Itu, hola. Hemen sortzi. Da, iterri. Merezi. Venga, berriz, hau. Azken hogei segundu, beha algoi bar. Ondo, hogei. Oso ondo. Parte hartzea da garantitzu. Hogeta bi, amamos Bizitza beti. Azken segunduak, azken altxaldiak. Bera esan dira. Zungola. Amairu. Bederatzi, horti bera, zortzi. Venga, hogeita zei baiet. Hogeita Baita beste bat, hogeita zei. Eta, zei. Venga, bali. Osondo, hogeita zei. Eta hogeta zei, jasoaldi. Onak, Carmelo ustot, zu ikustera joan direla, ze teknika oso ona nabili da. Bai, oso ondo egin zuen. Irakasle oso ona da gure Carmelo eta oso onen oso mutilek. Hon jarretiko dugu bigarren taldean bile. Hori da. Ea zemat animaten da zuzen. Oso ondo. Eskupinak erdi barren eta guztiko behibili. Aio. Nogola histori. Bai, ni oso ondo. Entonces, serio jarri behar dugu, no sé. Bakit Julenek faltan botatzen hau Guardia, da. bai. Bueno, nik ez dut egitzen, baina. Lasai, zu bizkatu ematen zidatez. Zu horregoteak. Zeba? Zu lasai ikusteak. Ni oso lasai neo. Nire ere pakea ematen dialak. Ni oso urdurien ez jartzen. Barrakak jaun Andreos. Jakin dugu adibidez aurten Bilboko aste nagusian. Egon zaite, zer gautana ez dut kendu. Guain. Kendu. Vale, listo. Horia esan da dago. Orain esan behar duguna dago hor. Bendakat. Barrakak, aurten Bilboko aste nagusian adibidez, ordu batzuez egin dute barraken volumena pixkat jetxi. Eta gainera, eguneko eremu tramo batzuetan ere, musika moztu egin dute, estres akustikoa pixkat ekidirearren. Oraina barraketan entzuten den gauza bakarra, hori da jendia, no? Bai. Vale. Ez que ematen Bai, izan alda txori estresa gu bat. Nola da, matxin saltoan gora eta bera. Segi, papera, no gales. Bai, egia da, beldurrezko filmen antz pixka badutela, barrakek. Baina... Nogalesek ez dakitze esan behar den, behiratu paperera, hori jartzen du, aurrera. Zuk esan behar duzu orain tombolaren, kantatu egin behar duzu pixka, mesedez. Ai, berriz eba beste beret, bai, bildur pixkat emateguela, ez? Baina, bueno, gero entzutezunean, y que le ha tocado... Haze tokatu zaio. En la tombola un tojito, eta horrek jaba pixkat zau. Laket tombola. Eta, koloriak eta oso pixkat bildurrezko pelikula bezala diala. Zerbait gertakoa, ez, gauez, hor, musikakin, ordu, musika bajatze hori ondo dago. Bueno, total. Hau esanik, esan egia mesedez, benetan, esan egia. Laxa. Esan Julen. Barrakak usaz ezkizu? Asko. Barrakak bai eta atrakzio parke bai izugarri, baina barrakak be bai. Barrakak dira atrakzio Eta hola parke... itezu, Gastroenteritiza balmakot bai, baina bestela ez. Gastroenteritzakin etxen dezu. Ni bez.
Horrezatik, ez apustua da. Apustua da. Gehien, ari zinen esaten, barraketan zuri gehien zein gustatzen zaizu? Gehien gustatzen barrakia. Ni badakit? Zein? Talka autoak, ze horiek idatu ditzakezu? Wow, zure orde. Zure orde. Eskerrik asko, mire. Ez que nik ez dakat kotxeko karneta eta grazio hori askotan indiate. Nik gurot esatia... A ver, honena da. Hau mugina da, Barraketako musika. Decía te quiero y tú me estás arriba. Barraketako musika ere mutatzen joan da urtean. Baina Kamela beti da barraketako hit. Seguretan nongo barrakak ere, ez? Danak. Bai. Danak. Zua ortenan nagoitia, udan? Bai. Ze udan gaude, esan dugu? Udan gauz. Udan. Baitu, gure lehiotik, gure egoneratik baitze zutalea. Zure zure famili bat. Ez, Ez baina, uda ari du orkanpoan. Baina... Izan zara, barraketan aurten? Ez naz egon az Bilbon parrandan. Baina, ez que nik ez deustut galtzen denporia barraketara zuten. Ana, semearekin edo. Ez, lekitxokuak dira, zontxe ja heldu dira, lekitxora barraka, eta lekitxon topera gabiz. Vamos zara. Ranita, ez que ez naz atrebi. Igeltxoan. Pilo ba gustaten jara. Ana, igeltxoan. Igeltxoan, etxen dut. Bitu, gauzen zegotuta. A ver, niri asko gustatzen jaraz, baina ez nabe emoten seguridade asko honek titillak hasi jara zenetik. Comprendelo. Olordoa, sarratzen nabe eta garatzen. Eta orduan, da hau galtzen bada, zerrandoia. Festak ez daude, estuasunetan ibiltzeko egin. Ez da, no, asko gustaten jatea, trasinioitan da, Manito, esan egia. Barra uste? Zer, bardin edo. Barraka? Ni naiz oso zalea, gaur egun. Hauten naiz dion eta azken urtetan ere esango nuke ez. Baina musikan esan dezuela askotan tokatzen zait, emanaldia itea barraken onduan. Ai! Eta hoi da, Eta barria, eta ez dute geisten. Eta zukorro jukain bar... Oso aizki. Baina ez daukazu nera bezaroko... Bai, baten bat bai. Nei gustatzen kangurua. Bai, hori, Ranita, Igela. Eta Iruñako tombola. Ai, Iruñako tombola, bai. tombola. Saltoka, saltoka. Tombola, tojito, que le has tocado. Bueno, da edo, bai. Ez berdin egon me da tombola Iruñakoa. A mí me ha tocado. No, vale, jaura ya ez. Gaur nahiko Lagitu ja orkanpoan. Esan behar nuen. Hombre, jau zer da. Foko bateko baten rementoko. Paso bideoari. A ver, miren ez bota gezo. No, vale, esan agoitia, paso bideoari. Mari Carmen eta Garbine daukara zitxoten. Etxian, zuzteko. Ze egon itzan Mari Carmen da Garbine. Zipastarrera jo nintzen herri zora garrezea. Jente zora garrezea. Eta kontan nintzen, Garbine, Mari Carmen, zuek barraketan zer, lehen zelan barraketan, on gustaten jatzue? Eta hoxe konta eusten, Mari Carmenek eta Garbinek. Ai, Ederto, hamen txekeutzako lekutxuan eskak. Neskan azter dugu lekitxoko jaizak. Zu juten zari ipazterratik lekitxora ez da. Juten gara, bizperadi, bajadi, Bajadi da, eune ederra. Da? Barraketara juten zinien? Bai, nire beti. Bai, gasuri ez. Nire beti, autos de txokik eta. Garbine, zu barraketan ez, baina tombolan ibiliko zinean. La txotxona. Bai, eta lehen, gu gazte gizan, egoten zan, barkito amerikano. Ai, barkito amerikano zer zan hori. Hori zan, biribil bat, eta barruan ura. Eta mintxe bat zen, Espainiako probintziak. Geratzen zan leku duen, aixe rizie, premismo. Igual viaje bat bertara ez, Lehen hau egote zan, amasari edo zaten genduna, balantzako egote zan, honako balantza isote zen, kajo hondi bat zera. Dano monta? Montaten genea, 10 lagun edo. Da honde montaten zara? Honez, baina ez da urte asko, igual ontxe 6 urte edo. No, lekitxon? Lekitxon. Salto itxen da bena, Ranita? Ranita zen. Zu Ranita monta? Bai, lobaki? Lobi gizaban ez den, notzatu itxesan da. Baina neu izten lagun batzuk, beste lagun batzuk izan. Montaz Lekitxan egin bai, ari izan matxilizio. Zlako posa. Azgale errentzise, erdi mariote gero. Baina gero, baina gustora, Belaunaldi kontuak azken batean. Bai. Eta nola azukan agoitea beste belaunaldiekin badaukazun alako konexio bat ez da. Bai, nik danakin dauka konexioa zuek ez daukazuena. Barrakak mundu guztiarentzat adin guztietarako daude eginak. Bai, nik uste, ez, batzu danak. Hombre, segun bizotza zelan daukazun, pues allá cuidaos. Baina nik uste dut baietz, horre, bitu.
Honek bizak ikusten zen, bateri gustatzen jakon pila bat, da bestiari bapez. Ba, bueno, zuk edadia, ez que noiz zer da gazte izatia edo zer da montatia edo, hori da. Nik, nire kasuan, pues, limitatan hau, baina hori Andrea, kontazan ranitan. Edadia, Marito, badago, psikologiko. barrakaren bat sekula igoetzarena bilur pixkat eman dizulako. Bira, inoiz ez naiz egon Portaventuran. Ez naiz sekula egon Dragonkan. Marito! Baina igual ez delako inoiz euki, bueno, alaba bakarra izateak ere akaso, ez da lan hortan gurasoekin. Edo, ibilealdin bat. Ez que, Marito, hori da gaur egun... Edo lehen guztioekin. Bueno, ja, Dragonkan ere txiki geratu da. Karo, imaginatzen gaur egun. Xambala da. Guau, ni bai. Marito, beira, bete txikiri eta esaten dugu. Juango gara Portaventurara. Venga, ba. Esango du. Zagadakiz zer? Zer. Ba, igual ez gara joango Portaventurara, baina oikiara joango gara. Nere amazko izango zara oikiako pajaro loko. Portaventurako irudia da. Sendaiako astua. Ba, bale. Pelotia botatzen. Bueno, oikien gaude, sabezala, eta frontoietik ez gara mugitu hemen gauza asko gertatu direlako parranda egun hauetan zer oikian. Gaur, bereziki, Baskaria onda, eta esan beharra daukat, uda osoan probatu dugun arrozik gozoena jatugula oikiako herri Baskaria naizue. Benetan, herri txikietan da oberen jaten dena, parranda oberen dagoen lekua, eta horregatik etorri gara gainera gaur, azken eguna izan da, mozorro eguna izan da, eta, gai berezi bat euki dute. Ez dizute zer gehiago horreratuko, dena grabatu dudalako eguerdi honetan, ikusi bideoa. Oikiako festak gaur bukatzen diren arren, herri guztia elkartu da frontoian paella jatera, eta mozorratuta etorri dira gaurko gaia, moda. Herri Baskaian gaue, goizian goizez naugea, dekorazioan amontau deu, eta arratzaldian sorpresa dakau, zeiretan. Zure lanean ez duzu sufrituko beste neriozarekin, imaginatu nahi dut. Egunen arabera. Zazkenean dena pertsona gara eta bakoitzak baitu gure sentimenduak, gure egun honak eta egun txarrak, eta batzutan igual zozer ikusita edo hildakoaren adinean arabera, ez da berdin adineko bat hiltzea edo... Edo lagunen bat, inoiz. Tokatu zaizu. Benetan, tokatu zaizu, eta... Klasekideak eta... Eta horrelakotan nahiago izaten duzu lana zuk egitea edo igual beste bati delegatzen? Egunan arabera. Zuk ikusten baduzu zarela kapaz lan hori egiteko, beda lankide bateria erratea eta... Hortarako gaude lankideak, ez? Claro. Elkarren lagun egiteko. Eta, kao, zaizkio kexatzen besteroak... Baina gero hor familia bat ere badago, lagunak eta du, Eskatzen dizkizute gauzak. Begira, nahi dugu hau horrela izan dadin, eta nahi dugu... Izaten aldire, bai, gertatzen da hola gauza simpleak, ez? Bueno, Espainiak nahi dizkiogu amonari gorri-gorri pintatu. Eta guk egiten dugun makillajea izaten da bakarrik hori, ez? Eriotzak usten ditu narrastakoiek tapatzeko. Eta batzutan izaten alda hori. Amonari Espainiak gorri-gorri jarri nahi dizkiogu. Hori gehiago kostatzea? Ez, berdin. Eta bertze batzutan ere gertatu izan zaigu behin motero bat zen, eta bere familiak nahi zuen, nola txuparekin eta jauntzitzea, eta Jack Daniels botil bat ikutsa barruan saltzea. Eta sartu zenioten? Bai. Espadan, be? Edo sartu ditugu ere puruak eta azkera. Eta nik azkenengo, galdera bat nahi diot, ikusi ezun gauzaik arraruena, o eskaudi zuen gauzaik arraruena Jack Danielsana da, edo ikusi dezuna barruan. Osea, zu iritsita esan, ui, ze pasada hemen? Norbaitek aldatu diola, ez dakit? Zolakoak ez. Nioen, zerbitzu ikusgarriak egin ditugula, bai. Badakizue, hau nitzetan solasten dela txinatarrak hemen nintzen diren edo ez, edo zer gertatzen den. Bueno, duela hilabete batzuk zerbitzu bat egin genuen txinatar batena, eta egon ziren aste batez, tanatorioan, eta utzi zuten dirutza bat loretan. Koronak egiten zituzen 700 eurokoak, eta, olako korona ederrak. Eta hilerrira joateko bidean, egin unolako autokarabana bat, eta baginen bederen 50 auto. Hileta autoaren atzetik, hola egite ikusgarria izan dut. Bai, eta kriston horiarekin zaintzen dute hildakoa, gainera gonbidatzen dituztenei beti... Bete tanatorioan eukitzen. Ala ere... Eta bazkariarekin eta dena tanatorioan. Esan duzu zuk umetatik izan duzula betza fijazioa lanbide horrekin, baina, oza, zuk umetan nahi zenuen tanato, nola da? Tanatopraktorea. Lehen ikasi dut azoin zen. Tanatopraktorea. Baina gero, beste tarte batean, ez da gitean, erabezaroan edo,
Beste jomugo bat ere topatu zenuen. Gehiagideak izuzuek, Nera bezaroan ze izan nahi zenuen, gero handitan? Apeza. Apeza, abira. Seminarioko ikasketak hasi nituen, bai. Bai. 18 urtera arte? Beratarra. Berakoan. Baina, ze urtetan hasi zinean? Seminarioan? 17 urterekin, 17 terdi eta 18rekin utzi. Gutxi. Konturatu zinen ez dala zuria. Ordan txantzen, hau ez, hau ez. Eta lepoko xuri aldatu nuen bandera, hola. Koloredun baten. Baina lepoko xuria jantzi duzu inoiz? Bai. Osa, joaten zinen lepoko xuria? Ba, esotanarekin eta laguntzen. Baina zu, ordenatu ez zara, apaiz ez zara. Ez zaiatu izan. Aldatu zuen hori. Claro. Garbi dauna da, gustatzen zaizuna dela emozioa hundila daken lanak, ez da? Ba. Venga, ni aspertzeko ez nintzen sortu. Eta tanatopraktore izateko ze ikasi behar da? Hemen ez daude ikasketak, ez da FP bat egiten tanatopraktori izateko orduan, zuk egiten duzuna da ikastaro basiko bat, tanatoestetika eta pixka bat ez, makillajak eta ezagutzeko, eta ondotik praktikak egin tanatorioan lankideekin eta zu baino urte gehiago dituztenekin, eta ondotik ezagutza guzti horiek aurkezten dituzu tribunal baten aurrean, titulu ateratzeko, eta nik Bartzelonan atera denuen. Eta titulu ateratzeko aurrean ze jartzei zute? Hitlako bat. Lehenbiziko tribunala egiten dizute azterketa teoriko bat. Eta ikusten badizute ez zarela moldatzen igual, ez? Esplikazioak ematen edo, orduan ja azterketa praktikoa egiten dute. Bai. Ua. Barkatu ez? Eriotzari buruzari ginen ez? Beldurrik? Nik hori galde nahi nion. Beldurri bakazuzuk eriotzari. Eriotzari ez, hildakoei ez. Bizirik dauden egin bai. Hori da. Hildako aiaila daoz. Ja horrek ez dutzu eriozari ez, Ez, lasaitasuna ematen dit. Bai? Egunerokotasunean azkenean eriotzarekin gaude, elkarlanean eta... Claro, lasaitasuna handan eta osisilik, miren. Bai. Amen ez, baina. Ja, baina esan nahi, bai. Bukatzeko daukat bere esaldi bat apuntuta hemen. Bai. Zuk bototakoa. Mediku batek bizitzak salbatzen ditu. Nik berriz memoriak. Wow. Bai. Potentea da esaldia. Bai, Bai, ze azkenean tanatopraktore baten lana diskretoa da, ez errandakoa, baina guk egiten dizkiogu hildakoari eta bere familiari azkeneko goreak. Gure eskuetan uzten dute intimidade hori, ez, euren etxea saltzearena, euren maitea eta prestatzearena, eta euren gogoa betetzea. Orduan, memoria hori gure esku dago prestatzea. Zenbat bidea joan da, ze guapo da hon. Azkeneko agurra ematera junta. Hori da guk entzuten aldugun gauzariko berena. Erraten badigute, gehiagin makillatu duzu orduan gaizke, bion erraten dutenean. Dirudi lo dagoela. Ya está. Pasegi ordan lanean, Andoni? Zaituko gara. Lasaitasuna ekarri dezu dute plata. Ze behar genuen. Behar genuen. Enogales, behar genuen lasaitasun bizkar. Eta orain, hau betianik esan... Hau betianik esan nahi izan dudalako. Tanatopraxia, horrela esaten da. Eta segidan, Elgoibarko festak! Claro! Pimpan! Batetik bestera, Ander Elordubi, beste festa klase bat. Elgoibarri baitzuko zortziterritan, igual makinez bitxiak. Ander Elordubi. Eguraldi txarrari aurpegi ona jartzen badakigu hemen Elgoibarren. Bai, gaur gaztegun honetan denak laranjas eta ondartza gaia zelarik mozorrotu naute hemen ondartza giron ez dakit eguna proposena den ez delako eguzkia irten. Hala ere gaur, amaiera ematen dute 6 edo 7 eguneko jai hauei, 4 urtaroak pasatu diren jai hauek. Bai beroa, hotza, izea, hala ere gaur goizeko 8etan soka muturrarekin hasi eta gaueko 11etan Zuetagaren kontzertuarekin bukatuko dute. Hala ere arratsaldean kuadrilen jokoetan ibili gara, bagoazen bide ikustera. Iritsi dira San Bartolome jaiak ona Elgoibarrera. Gaur eguzkia, euria ari duen, egun honetan gazteak laranjas jantzi dira, bagoazen deskubritzera. Gaur hemen Elgoibarren bidu gara, zertara? Gaztien eguna ospatzera. Maia preparatu ditugu, baskarixa, dena juntau gera pixka preparatzeko, eta gero baskatzera jungo gera, baina lehenko pote guai ingo dugu. Gero gauean kontzertuak bai? Bai, ze kontzertu zegoen? Oian bega zegoen 8etatik Zutagar ere, eta gero txarangia dakago amabietan, ondo juteko gaua, ondo juteko.
zer da jantzite dero zuen kamiseta hori? Gaur da gaztien eguna, eta orduan, gazte eta asambladatik herri bazkarirako prestatu kamiseta hauek, eta gutan ero jantzitxa gabiz, baina ondo. Ondo, baina outfita be, mangitoak hasi ikusi dut jente asko? Ondartzako gaixa jarri dabe, eta orduan, jungera txinotara, arrasau dugu pixkat, eta jarri dugu bakoitzak ikusi duguna. Bueno, danak etorri diren naranjas, baina zuen kuadrilla ze pasada? Bueno, eske batzuk lanian daude, eta karo, eurak kanpuan ez geratzeko, eskuaz bazkarira. Kuadrilla solidarioa? Oso solidarixua, bai, oso, bai. Alan dabe, egunean zehar, parrandengo duzu? Klaro, baiet, eta gabian ere. Goizan euria oino guzkie? Bai, oso gaizki, porque ez dakizu urten sudaderakin, aterkixakin, y por si acaso todo terreno. Amaia, gazte egun honetan, zumoduko gazteak ere irten zarete kalera. Bai, ametxe gaude lagun artean, ospatua azkenin gaguna jaxetakoa, eta goguekin. Alan dabe, zuk esteko zu kamisa naranja jantzita? Ez, horren gazte ez naiz. Osa, gazteak bezain beste, gozatzen duzue? Bai, geixau, esperientzik dakau. Bai. Egun ederra dute aurretik gure elgoi bartarrik. Hala ere, ez dakigu euria etorriko den, eta guk badazpada, bai, aterki laranja hartu dugu. Gaur badazpada hartu aterkiak denok. Oi, Kolore guztiakoak, baina hartu aterkiak. Ba, guke bai. Badazpada. Guke bai. Hartuko ditugu. Bai, kanpoagoaz. Ez da giro gaur kanpoan, Eta azkar jugo geha, ze gaixoa igual bustitzen nahi da. Gaurko gonbidatua urrutitik atorre. Urrutitik? Oso urrutitik. Baina nun urrutitik? Donostitik? Ez, urrutiagotik. Bai, Gazteiztik? Gazteiz urrutiagotik, eman gomea. Ez dakit unbiak bezala Paristik natorren? Beste planeta batetik ator, nogales? Nola beste planeta bat? Zabaldu, aterkia, bai. Zabaldu, berak dio, besteak beste, bere kanta batean dio, bera estralurtarra dela. Estralurtarra? Bai. Gero egia da, entzuten duzu kantatzen, eta diozu. Piskat bada, ez? Hau ez da planeta hontakoa. Hau txau! Vale. Ez da hemengoa, ez da lurrekoa da beste numaitekoa. Ba. Nongoa? Galdetuko jau? Hori ja berak. Maren! Maren! Kaixo! Besarka, aterkiarekin begira zuetan. Hola, kaixo! Gaitu. Ondo, tazu. Ondo, hemen gaude. Ez dakit nola jarri. Musikal batin algo duen du nolan, Musikal bat, beira, balak izuzatik iteun eurila. Hemen asko babeste ondo eulako eta ez oso ondo. Bueno, non era ondo kantetan da benik, orduan... Zu. Bueno, gaur bai. Adago abesti bat. Bai. Nogales izena duena La Estación Espacial Teruel. Bai. Teruelgoa. Horrela, toki bat aukeratu behartzen. Ez que Teruel. Aukeratu zenuen, Teruel. Hola, mapa bitxuda, listo. Ta nola esaten da? Mama, soy un alien. ¿Cómo es que no me lo habías dicho antes? Hola. Badau, holan zati gatza bat, Hori baino, zailagoa? Bai, gero bada holan aldaketa bat, abesti zer ditzen dara. Mama, soy un alien, vestiré de verde de día y de tarde. Mama, soy un alien. Ai, astu niña bestie, bueno. Eskerak ez egun guri azu eta berari azu zaio. Gatz. Hala ere, udan bidaiatzen, udan gaude? Bai. Udan gaude. Ez zenbate baina udan gaude, bai. Udan bidaiatzeko hobeto espaziontziak edo karabanak? Bitxu, igual espazontxizek, nire karabana apurtu nina. Itzengo du hortaz ere pixkat? Apurtu da. Marenekin ze, gure karabana oraindik ere badabi. Gora bihotza! Gora gure karabana. Guazen! Maren abeslari estralurtarrarekin gaur. Gure egongelara, Maren. Oian noren eta noren ondoan? Uda da, baina nik txirriztatu iten naiz, euritan. Maren, ongi etorri izan dut. Ondo. Posten gara. Ondo. Zu udazken egu eta udaberri ibiltzen zara zure furgonetan. Bai, beti. Autokarabana. Bai, bueno, berriz da. Hau udan izan da lan estrenue. Baina apurtu nina. Martxak. 30 urte dekoz, Ai. Claro, Doli deko izena, Miss Doli. Niretzat Andra Nagusi baten modukoa da. Eta gizajo apurtu nina. Zera martxak. 30 urte ditu, baina zuk berritu duzu, atondu duzu. Bai, barrutik, gehien bat. Hori tailerrera eroan ez dakiz zer, baina, bueno, claro, 30 urte dekoz. Ez que 30 urte asko edo gutxi dira. Gure kasuan gutxi. Claro.
guretzat ez da gehiagi. 30 urte zer daba. Esan du 30 urte dituela eta beretzat bere autokarabana dila Andrazar batzuk modukoa. Ez diote zer esan, baina pisa mina imi. Ai, ene. Eta zer da, zure bizilekua, osea? Hori izan ideia, berez. Bartzelona eta Gallarta tartien honaz bizitzen, da pentsatzen eban. Ez dakin nun bizi, hemen amuman eta aman etxien nau, gero Saban eta ez dakin nun etxien, da zein da nire lekue. Ni nongoa naiz. Bai, orduan doli erosin eban. Listo, holan... 20 urte beten ebazan, eta nik esan eban hori zala nire krisise. 20 urteko krisise. Azkar hasi zara krisiekin. 20 urteko txungua. Jalbain planeta ondakoa, Kaituz. Eukitzea, krisise... Nik ere 20 urterekin, 20 urteko krisiarekin izan nuen. Ostara, igual autokarabanat behar dut, eta gero egin nuen gau pasan, eta ja... Eta ja, ni udan gaude, udan gaude. Eta udako abestia gustatzen zaizkizu. Zein esango zenuke dela zure udako abestia? Aurtongoa. Bai, gustatzen zaizuna. Aurtongoa, osea, bizitzan. Bizitzan, bai. Ai, ene. Edo aurtengoa arrezoak. Ez que aurtongoa nire dizen zan nik eitie. Nienaz, bote zan, nire musiki ez da udako zera bat. Ez da jorzidan. Ez, baina ni pentsan eban, saiatuko naz. Agertu nintzen estudiozora Blanco Palamera gaztizela Galiziako bi mutil, holan elektroniko hau egiten da bena geusek. Eta orduan promozina holan planietan hau nintzen izan eban, la canción del verano, izan zan nire lema, eta listo. Ni pensan, nik izaten bagot, bestiek izango gabe. Claro. Funtziono bindeu, holan, gitxi gora bera. Ba, bueno, hori da gutzako. nik esan got, korrek el rayo no te parta da niretzete udako zeta. Kurrikulumean jartzeko, oza, ja badauka. Bai, hori da. Korrek el rayo te parta. No te parta. No te parta. Claro. Gaur kantateko aproposada. Gaur kantatzeko oso... Euskal Herriko udako abestia. Hori da. Hala ere, Anabel Linekin egin duzu kolagoa. Bai, hori be, bai. Ramen del Sonorama. Bai, hori bai, bada udako abestiz egizago nik uste ezta. Hori izan da. Bai, bada. Bueno, festival garaietako zera bada, Sonorama Riberari egindako zera bata, eta, bueno, nire gombiatxu iztien kantetan, eta lehenengo izaldi zen esaten deu, nos conocimos criticando a Sidonita, nire Sidoni esko guztetan jat. Nire bai. Orduan, klaro, ni pentsen deman, bueno, nik hori esatot esango, baina esaten dugu ez dakiz zer del puto reggaetan zen deman. Vale, hori bai izango, Eta Sonoraman jodezu? Bai, pasan urtien, Plaza del Trigon. Eta, emozioa a tope. Bai. Esto oso ikusten amaiera, publikoan zera. Bera, nire festivalik guztokoena, Sonorama izan naike. Bai, askotan ju naiz. Zuk, baukazu festival gogokoenik, edo jo ez dezun festival bat eta gustoko zitzaizuna jotzea? Ez ja munduko guztietan jo du. Ez, niño. Ez, baina igual, ez daki? Guztokaetan primavera sounden joti, hori da nire, claro. Eta holan, jodoana, Bida festivala, Katalunian dauena, brutala. Holan, artistei dekien zera jarrera, brutal, badeko zu masajiak eiteko, lekuet. Ilean paindeite. Holan, katerin modu bateko bat. Horratik izan du Bida, ez da? Bai. Porque te dan la vida. Oso kerez bali banaiz, zu hasi zinen zure lemusinarekin, la gitarra bat hartuta, jolasean bezala. Hori da. Kantak egiten ja edo ze egiten zenuten? Bai, berak piano joten ban, hori 5 urte gazi dolan. Eta orduan unibertsera joten nintzen, eta berak pianonik esten basan abesti horrei, letra jartzen genien bizon artien. Eta nire osabarin notzen abesti bet, hori zen el hit. 5 urteko hita, suhiltzaiak izan zen. Osabarindako abesti ze. Suhiltzaiak. Beti lanean. Osaba, beti biharrien. Maren, oen familiak inda, lagunak inda gabiltzala, beira horrea. Arki. A ver. Adi, Erne. Haupa, Maren, kaixo, bueno, natorrelan momentu baten galdetzera, ia gogoratzen duzun edo, nola gogoratzen duzun, grabatu barri izan genuen bideoklipa. Hola, nolakoa izan zen egun batetik bestera eskontza bat antolatzearen esperientzia hori, eta, bueno, muso handi bat emendik, eta ia ikusten garen uda amaitu baino lehen. Agur. Itxaso gizajoa beti agertzen da ITB-ko programatan. Beti agertzen da gizajo, bai. Beti ditzen diogu? Bai, beti itxaso. Ez gara bat originalak. Badakizu ergatik? Zeitzi. Hain jatorra da. Hori da. Hain maja da itxaso. Hori da. Itxaso beti izaten du baiet. Zu badakizu baiet. Hombre. Itxaso beti izaten du baiet. Bai. Hola, gauzaderi, bai. Baina galdetu izunari erantzunez? Bai. Bueno, Margaretos joran portin bideoklipen ideia, ez nire zen deman nein. Nire ideia zen Igeldoko autotxokietan grabatutie, holan, movida bat. Talka auto, esan. Talka autoak. Bale. Gerniken
Baina, ETV-en talka auto. Bale, talka autoetan. Baina ez toztien baimenik emon. Talka egin zuten zurekin. Zure proposamenarekin talka egin zuten. Bai, dardun pentsen eban, zein da beste idea bat, eta Bilbotik pasietan ikusen eban Inditexeko denda baten, komuninoko jaunartzeko jantzizek. Da, nire mak izazten bromatan, guzu zure jaunartzeko zeraga zein bideoklipe, da bromatan esan txan, ez, zure eskontzako anagaz. Bale, jazta. Orduan izan zan idei, hartun soinekue, lagune deitxu, itxasu eta beste guztirei, da, bizer eskontza bat antolatuteko zelan zera, danak tope bien nolan soineku eta, bai, eta soperara joan ginen horren kanpa batera, eta bertatik pasetan zan jentia pentsetaman benetako eskontza batzala. Haran erreportaia egiten ni, nire zerakaz lagunekaz. Amaren eskontzako? Bai. Soineko? Bai, horlan korriken, gero uretara sartu ginen. Gozoa, da soineko hori? Bueno, osea, ez dago erabiliko. Bueno, ez dakit. Bueno, ez da nun uste ez dara bideoklipa egiteko erabiliko, zer unik eta begira. Maren, zure sortze prozesu hortan, ez da bat karreka bestutezula, zure estiloa itezun danean ikustea, zerrak egin gustatu zaizuna sortze prozesu hortan? O zerrekin gehien disfrutatzezu? Historizekin benteten zera, nik uste. Askotan, pentsetat, sosetaz gurot berbain, baina lar potola bada gaize, jenteak ez dugu rentzun. Hola, objetibo, kiordun, pentsi bizu horrega zentzuedekon histori bet montatie eta horren bidez, zu gure osuna esaltzi, ez da? Orduan gero horretan azten die, Margareten moduko bideoklipan historizek eta beste bide batzuk topatutiena. Hori eta gero zuzenekoetan joti edan nire gozari guztoko. Zuzenekoa bai, Zein da zure plaza holango buena gustoren jodosuna edo gehiene? Bitxu, kontzertu berez, desastre bat izan zen. Baina oso ondo pasagin duen. Ciudad Realen jo genuen festival baten, lehenengo edizinue. Desastre absoluto. Soinu froga, ez ban inokin. Inok, bueno, ni da Natalia Lakuntzak, eskerrak. Baina lan, gitxi gora, bera. Orduan, urtenin ginen, arazo tekniko pilokaz, baina jentie, topera. Tope, nik esan eban, bitxu, kotxeko karneta eta neban atxo, hasi ziren, Maren! Tolan kontzertu guztizen zier, orduan, bitxu, desastre bat izan zen teknikoki, baina boiteko nintzen, Baina publikoa esan oso onena. Nire itxilla. Beira, plaza da etxeko sofan nengo balitz bezala, pelikula bat ikusten edo saio bat, ez? Gora bihotzak ikusten, baina etxeko sofatik. Zerbait galdetzeko? Oso no programa, Zeo zei galdeketako? Adibidez karnetari buruz. Bai, abez matien atrase ben karneta. Zemagarren saiak eran atrase. Lehenengoan. Lehenengoan. Ai, da, plaza! Bai, teorikoa, bai, praktikoa, lehenengoan. Ondo, da. Plaza ere bai. Ez. Baina talka autoetan ibiltzen da... Claro, atzeruzka gainera. Nolan naiz, hori eta. Gero zuk sare sozialetan, artisten behaldea ere kontatzen duzu. Hain polita ez zen, hain distiratxua ez zen alde hori ere esaten duzu. Kokotraino nau bestela bestiez ikusten danak gara onenak eta beteta dugu dana, eta nik ez da errealista, batzutan basoz kontzertu horretan eta gero argazkiz ikustezuz eta estie bardinek, eta nik uste gu artista modun deko gule hori aldetuteko zera, danak jarraitzuten bagu horretan, nor da bestia baino bi hau eta kompetentzia horretan, nik pentseta bitxu. Igual, programadoriek igual estie posik egongo ikusten bada besto dala dana bete, baina nik uste realidade hori jentiek eskarten dabela, eta gero artisten artean bai altzek jatuz mesuek. Ai, zelako hausarta zaren, daino zu ba. Hausartu bat zuen. Hori da, guri gertatu zegona gidoiakin, ez da? Bueno, alde una ite deu, eta... Antuen egiten du estik, da hola hor gaixoa, idazten digu, gidoia, arratsaldero eta gero guk hemen, zer nahi. Bueno, galetu, zina. Galetuko dio nik, eta horrela ingo diot. Vale, oso ondo. Nik gero galdetu nik. Vale. Gorde, txanda, balito? Zineari zuk zure abestietan erreferentzia asko egite dizkiozu. Bai. Noiz pelikula bat egin nahiko zenuke? Dinot ze, adibidez Nogales aktorea da. Eta orain, eskeniko dizu bere burua. Ez zuk esan bertzen, no? Nik eskeniko dizu bere burua, ez hori arraroa da. Egingo zenuke pelikula bat? Lehen esan dezu, galdetuko, kontratatuko zenuke Nogales zure pelikula baten? Nahi duzu? Bai. Zuri guzteko jatxun inoz pelikula bat egin ez da ben, bale, listo, jazta. Benetan, bai. Pikuak egin unian ez da denontzako ez baino, askoentzako gauza berri bat. Hori da honena. Marabila izan zen, oso ondo pasako. Baina zuk zein gozenuke, zuk zein izango zinateke, aktore? Koprotagonista Nogalesekin zuzendari? Bai, oso ondo. Guzteko jatan, baina... Bi boda bat egin goen egon, zu, eskontza... Bitxu, ederto. Ez, aldira, gidoiak ere idazten dituzu?
Bueno, bideoklipanak bai. Gero aurton, bai gure neban egin film labur bet, baina ni mutilegaz inbir neban eta ez etxasazten. Orduan esan dute. Zeinek? Viktorrek nire mutile. Orduan esan baren ez bala gure egin. Bera ez da aktorie, bera musikariz da, baina aktorie ez. Orduan ez neban egin. Orduan hor buruen dekot hori nonos eitie. Eta bestera... Julia saldozu, Bera espada trebitzen. Arritzen naiz, Viktorrek ez esan zizun? Bai. Ba, guri bai ez esan dugu. Bai. Aldera. Kaixo, Maren, vinc a fer-te una pregunta que em té una mica intrigat. Aviam si me la pots respondre. La faré en euskera. A ver. Duela gutxi, min hartu duzu bizkarrean. Munduko pertsona ederrena izatearen kargaren gatik da? Konta ikuzu. Bueno, guapísima, t'estimo un montón. M'ha costat això de l'euskera. Kargaren datik, cuesta. Lehen galdetuzte, honi nio bizkarrak min jesu ez, Ni, bueno, beto nau. Untxe ulertu. Berak nahi zuen, zugura indik ere, bizkarrak min pixkat izatea. Bai, apurbet, bai. Galdera izan da. Gora bihotzak, Gisa asko, beste bonien eskape binakon. Beragaz nengoen, ezazten, ai, zozer heldu jat? Eta, gero, bera katalana da. Gora bi... Hau zer da, segure da, be. Sartzen da, ui, ez da beste bez gure. Hori nahi genuen. Hori nahi genuen. Berak pixkat euskaraz egitea eta lortu dugu. Guri baiz esan digu. Zuretzat sortzeko eta garai hona da hau da, edo... Bai, azken aldizen, bai. Bueno, hasi kedan lehen, txikituten hasi nintzenien, basan, jesarri, azerren nengoelako, da, venga, abesti betein. Baina ontxe, bana solan, ez daki profesional hau, baina esate dut, abesti gure dutein. Jesarri, ordenadore zabaldu, eta aztenaz. Orduan itzatuntze bada beste... Esate dute baitare, abesti honenak atertziala, desamorredo, maitasun... Ez tekotez alakorik. Desamodiotik, Alakorik ez tekotez, Ez ba, eta nik uste ez dela egia, ondo zaudenian ebai, abesti eta emozio oso polita dauzkagula, eta beti, azken adian entzuten nahi naiz, beti abestiak, ba hori maitasuna falta daukazula, gaizki zaudela, bakartasuna, utziegin nau, bihotza, Mina besterik ez du sentitzen, berriz minau. Abesti politak, hortik ere, baina. Eta Maren, aipatzen duzu, hori, zu bere ala, orain esan duzu, erraztasun izugarriakin idazten duzu. Aurton bai. Eta txikitatik idazti dezunez, gordetzeitu zu txikitako letrak, kuaderno, eta noiz bai berriz begira. Bai, badauz, bideoak eta letrak eta holan, bai, kuadernoak topaten basetxetik, tontakeri esko, baina nik uste eta pentsetik, pentsetan ebala tontakeri bat zala, nire buruen be holan, esan largarrantzitsue, baina suhiltzaileak abesti horren zati betartu neban beste abesti baten, untxe momentuko abesti baten sartu neban zati hori. Oski, zelako politxa hori. Eta egonon, joten dugunien, bai, Ciudad Realen sonoraman edo dana dalkuen, izateo, bau, jente igual ez teki euskaraz, baina zati hau, suhiltzaileak, eta kante egiten da, orduan pentsatu bitxu, 5 urteko Marenek ikusiko baban. Ja. Espainia. Suhiltzaileak kantari. Ba, inberko izuna da, suhiltzaileak bideoklipa. Nogalesekin? Zu bombera jantzita? Beitu nola gartzen zaiten? Ez baina, hau ez da... Bodia. Bueno, baina bodia da. Zer moduz Maren herri kiroletan? Bueno. Bizkarra. Zuk, egingo zenuke polita, abesti bat herri kirolen inguruan? Bai, bai. Ikusi, a ber, marka lortze duen gaur, marka dakau, 40 kilokin, 40 kiloko harria, paso berda, 2 minututan, eta marka 40 altxaldi. 40. Mungiako? Mungiako! Atxurin! Ez duzut entzune. Asmotu indet? Atxurin. Anderren lorduin, etxean. Atarian. Baina hori zen atxurin, eta orain dago elgoi barren. Bai, baina marka hori zentan, eta gaurko eske. Ai, Julenek ez di jarraitzen. Hola, Ander eta Carmele! Ba, efectivamente, nire etxeatari lortu genuen errekorra. Lehenago zarea abestien inguruen berbaz, baina badauz, inoz modan pasatzen ez diren abesti mitikoak. Adibidez, euria da, euria da, euria da. Eurixe ez kantau, ze hori momentuan aterri dau, ia kantatzen jarraik ikera, Eurixe zidan. Jo, Carmele, zugaz,
hemen kamera horrean ibiltzea plazerra da, beti humore honez, beti energia positiboa. Oso esan Ander Oli moztute. Elegante, elegante. Gaur hola, 16. mendeko printzesa moten dozu. Zer gaur? Bueno, elegante torri dena gure gaurko gaztieri, bigarren taldekoek esan, Efectivamente, oin, irukote polit beteko gun. Bai, hori da. Aurrera, gure irukotea hemen Elgoibarren. Apa irukote! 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 Asa zuela. Bueno, animoak, a ver. Aupa Jokin! Aupa Jenimar! Eta aupa Irati! Bueno, ez dakit ze bazkaldu dozuen hemen arrastien, zelako energia. Ze bazkaldu dozu energia beukiteko. Ba, bazkaldu dugu ensalada eta oiaskoa. Eta faldu dozu ez zer? Maikoa. Momentuz ez. Bueno, bazkariak sobran egun dugu. Bale, Juan leku hartzen, ikusten dugu hemen Elgoibarren azken eguna, baina ondino energiaz beteta. Bale, nik txiribituek konometroa, 40 jaso aldi nire etxean, eta guazen, oin tranquil. Bai, 3, 2, Venga, neskamotillak. Serio, zuen mesedez serio. Hau Irati. Ai, kontuz. Eske, harria musika. Zara guztita. Venga, animo, gora. Venga. Carmele beti gara, garria, Carmele. Venga, gora. Venga, ahí va. Eskinkara guati dator Jenimar. Belaunetara, oso ondo. Bigarren jaso aldia. Carmele dator Jokin. Argi Jokinekin, 30 segundu. Ondo. Bi golpetan. Venga, gerrira. Ondo. Aldaka kolpea importantea da, Venga. Hori da, azukre bola bat egon bezala. 40 kiloko azukre bola. 30 segundu. Zer pisatzen du gehiago? 40 kiloko harri batek edo 40 kiloko azukre bola. Besta. Lehen biziko minutuak eta bigarrenen faltan. Venga, neskamotillak, Elgoibarren. Salpatolometa. Lasai. Venga, neskak. Zaila, nadal urretik altxatzea. Venga, altxatako. Besoak aurrean. Eta. Tora. Oso ondo. Nola Jenimar. Jenimar, asmo hona izatea da importante. Belaunetara. Dita, plan. Baita. Magarrena. Carmele Betior. Carmele Beti laguntzeko pronto. Azken 30 segundutan, ja sartuta. Venga, Jokin. Lehen Elgoibarren 26 altxaldi eman diziote. Bolari. 6. Venga. Oso no. Azken txampa, neskamotillak. 15 segundu. 15 bai. Amalau. Este, pare bat. Venga, venga, Jokin. Venga, Jokin. Eta denbora 16 jaso aldi nabe gure irukotak animongatik ez da falta izen. Bueno, edari bile dabiz, eurie jarraitzen dugu, baina giroak be, gaur hartoin zutagar datorren egunean, hau da, bier, bakion izango gara harria jasotzen Carmele, kostaldean, eta beti herri kirolakaz aurrera. Hori da. Hau para Elgoibar, gora zabaltalenak, harria jasotzen. Ondo, es que ez terreza. Eta gero maren kontzerturik edo. Bai, iraian azken bizek. Oh! Bai. Bira ontak oztinak? Bai, atxezen eukin eban